Erlatoaren gaiarekin ikusten dut badagola tentazioa edo badirudi horretara gramatzan zerbait dela, o eramaten gaituzten zerbait dela, gatazka armatu batetik ateratzen ari gara, edo behintzat parte batek utzi du gatazka armatua, nahiz eta beste parteak jarraitzen duen, eta hori bukatu ahala, badirudi orain sartu behar garela beste gatazka batean. Hau da, errelatoaren bataila horretan. Eta ni, personalki, erabat kontra nago. Osea, nik uste dut hori dela egin genezakeen akats bat. Euskal Herriak, Euskal Herria, nire inguruan edo gizartean ikusten dudan beharra ez da errelato bati beste bat jartzeko, kontra jartzeko beharra. Eta orain atera da patria eta orain antipatria ingo dugu, eta orain serie bat agu komikitxo bat ingo dugu, eta ez dakiz. Osea, nik gehiago ikusten dut, eta nik hortikan idatzi dut liburu hau da, gure tik eta guretzat idazteko beharra. Hau da, guk egin behar dugu barne hausnarketa bat, guk hitz egin behar dugu, baino ez ea bestek zer esaten duten edo guk esaten duguna nola erabil dezakegun beraien diskurso hori desaktibatzeko. Eta orduan, idazteko orduan oso jarrera desberdina da, aber nik nola eraikitzen duan hemen istorio bat, zalantzak jarriko duna, beraiek botatzen diguten kakaguzi hori, gezurrean oinarritua dago ona, manipulazioan, eta bar, eta bar, eta orduan nik egia atera behar dut. Baino ez, guri interesatzen zaigulako, baizik eta horri aurre egiteko. Eta horre, kateatzen gaitu berriro ere, nolabait, askatu nahi dugun horretatik, nire ustez. Osea, kateatu egiten gaitu, osea, ja, berriro, osea, jarri behar gira idazten, haientzat. Orduan, gaztenari hasi idatzi behar dugu, eta bar, eta bar, eta... Osea, goazen hitz egitea, hor dira, nire ikuspegia. Nik uste, ez dagoela errelatoaren batailarik, eta ez dagoela, ez dugula, edo ni behintzat ez duela bateri interesik hortan.